www.radiogocia.info. Kritika politikoa kriminalizatzen ari direla, adierazpen askatasunaren kontrako eraso bat gehiago dela hau. Ez dela lehen aldia Audientzia Nazionalean deklaratzera joan behar direla euskal herritarrak bere lan politikoagatik, baina horrek ez dukentzen hau ere eskandalu politiko bat dela. Eta gogorra dela eta bueno, badituela ondoria gure bizitzan ere Audientzia Nazionalera Madrilera deklaratzera joan behar izateak telematikoki bada ere guretzako hau eskandalu politiko bat da. Ez dugu onartzen auzipetze hauek ematea bakarrik, ez dugu onartzen hasieratik bertatik Polizia Nazionalak eta Guardia Zibilak egindako auzi baten baitan gu deklaratzera deituak izatea bai komisaldegira eta bai gaurkoan Audientzia Nazionalera. Are gehiago, ez dugu onartzen ere ez, Navarra Sumak eta bestelako sektore reakzionario batzuek, komunikabide batzuek egin zuten lana hasieratik bertatik urriaren 12ko ekitaldiak kriminalizatzeko eta gaur ona hori salatzera gatoz. Eta bukatzeko besterik gabe berriz ere eskerrak eman elkartasuna adierazi diguten guztioi eta nola ez babesa eman diguzuen guztioi. Guk ez dugu inongo deliturik ikusten, beraiek egin zuten ekimen politiko edo aldarrikapen politiko ura badagoela babestuta, bai adierazpen askatasun eskubidearengatik, bai manifestazio eskubideagatik, bai askatasun ideologikoaren eskubideagatik, eta ez dela deliturik egon eta prozedura hau inoiz hasi behar ez zuela. Eta ondorioz, espero dezagun, behin tramite hau egin eta deklarazioena eginda, ba artxibatu dadila prozedura. Monarkia, miseria sozial.